Bueno, nire gaurko monologoa, demoraldiko ikasturteko lehendabizikoa, aipamen berezi bat eginez hasi nahi nuke. Sekulako lana egin dutelako, eta sekulako lana egin beharko dutelako, gure etorkizuna euren esku dagoelako, nire begirunea azaldu nahi diet irakaslei. Barkatu ez, medikuei. Medikuei. Irakaslei ez. Gag txiki honekin, irakasleen arreta neure ganatuko nuelakoan, orain zuekin hitz egin nahi dut. Hitz egin beharra daukagu, ze ez gaude ondo. Magisteritza eta biok ez gaude ondo. Ez daukat nik ezer, ofizioaren kontra, oso ofizio noblea iruditzen zait, eta gehiago da, oso ondo zaindu izan haute betidanik irakaslek. Oso harreman sanoa izan dugu magisteritzak eta biok, duela gutxi darte. Ze duela gutxi darte, ikasle, edo barkatu, irakasle izatea zen lanbide bat. Beste asko dauden moduan, bat izango da arkitektoa, beste ingenieria eta beste irakaslea. Hiruek pasa behar izan dute unibertsitatetik, hiruek esfortzu bere eginda. Arkitektoak, ingenieriak eta... irakasleek igual pixka bat errazago izan dute. Baina, karrera errazei buruzko txisteak egin ditzaket, ze ikusentzunezko komunikazio ikasi dut. Eta zortan ez dagoa. Karrera bukatu, eta lehen, irakasleak joaten ziren lanera, ikastetxera. Lan orduak sartu, eta etxera buelta. Eta listo. Orain ez. Orain irakasle izatea ez da lanbide bat. Orain irakasle izatea da bizi estilo bat. Mundua ulertzeko modu bat. Kapa beharrean, mantala erabiltzen duten superheroiak dira irakasle. Eta hori ondo daki, kuadrillan, magisteritza ikasi duen lagun bat daukanak. Are gehiago, kuadrillan, magisteritza ikasitako bi lagun dituenak. Zezu joaten zara, poteatzera, kuadrillan, normal, lagun eta lanbide asko, elkarrekin astuta. Baina magisteritza ikasi duten lagun horiek, badaukate elkarren ganako alako erakarpen indar moduko bat izan. Eta kuadrilla guztia, beste zerbait buruz hizketan ari den bitartean, hasiko dira, elkartu opatzen. Begira arekin aurrena. Irakasen arteko mimika bidez gero. Gometxa. Ta konturatzerako, elkaren ondoan egongo dira. Ja, beste dimensio batean. Kuadrillatik era bat aparte, ezta? Eta hor ja hasiko dira elkarri kontatzen, azken aldian, nork bere irakaszentruan zelan egin duen, ezta? Gu oso fuerte ari gara azken aldean Suediako sistema pedagogiko bat. Asphorn. Eta zer da bata? Begira, umeek dena egiten dute euren kabuz. Ez dago mairik, ez dago aurkirik, ez dago irakaslerik. Ez gara lanera joaten. Bueno, joaten da bat, txandaka, atea irekitzen du. Eta umeak bertan sartu, eta Asphorn. Jode, pila bat ikasten ariko dira, pasada. Eta zu ez zer moduz, bueno, gurea zentro publikoa izan da. Ez da hain erreza, ez da? Ja. Baina ari gara bizkanaga aurrera pausoak ematen, eh? Joan den astean esaterako, ez da hain horril. Zegondo. Berez sistema honena da publikoa, eh? Nik berez nahiago dut publikoan lan egin. Baina nola ikastola etxetik diminutura dagoen. Eta nire ama zuzendari izan da. Eta idazkaria nire lemuzua. Eta soinketakoa nire senarra. Ba, igual bertan jarraituko dut. Teoria, bestea, elkarren ganako joera hori izan arren, gero askotan ez dute elkar jasaten. Eta normala da, irakasen arteko pike horiek ere egote, ez da? Lanbide bera izan da. Hain baldintza desbreinetan aritzea, ez da erosoa. Baina pentsatzen jarrita, ez aldigute irakasleek erakutsi denok berdina bagina mundua aspergarria litzatekela. Zepolitak, irakasleen esaldi mitikoak. Nik bat aukeratu dut, gaurko, ea gustoko dut. Honela dia, irakasleok ere adi etxean. Ni irakaslea naiz, baina nik, umei irakasten diadan bezain beste, irakasten diadate umeek nire.
lanera joaten naizen ero, jabetzen naiz, dakidana bezain beste, falta zaidala ikasten. Ze polita hori, irakasle batek esan da, eta zer gaizki geratzen den, ziru jau batek esaten duenean. Elzurrunak, bi mira. Zema falta zaidan ikasteko. Eta zema ikasten duan, nire pazientei esker. Gira, ze jatorra hau ere. Familiaren ananoa, eskerrak eta doluminak ematen. Ez da dira gaizki ulerturik egon, mesedez, irakasteok. Nire orain arteko tesia, tesi ditugu dugu, nahi bau ze. Esaldi batean laburtu dut, eta honekin bukatuko dut. Errespetu bat irakasteei. Baina bi ere ez.